eskorrako ba, gazteak eta zuzerra mugimenduaren partaideak. Ba, ziera batean, Ardofest moduko, bueno, Ardofest izena zuen musika ekitaldiak egiten genituen hemen herrian, eta ba, pizka bat ikusi genuen eskualde modura, ba, aisialdirako eta kulturarako ba, gaztentzako espazio bat beharrezkoa zela. Hortik atera zen ba, subzerra mugimendua, non Arabara Herriosako herri desberdinetatik gaztea gaude, eta horrekin ba, gaztetzea eraiki dugu. Arabara Herriosan uste dugu gazteontzako aisialdi eskaintza oso murritza dela, pues, futbolaz, dantzaz, eskualoiaz aparte ez dugu besterik topatzen, eta hor enkajatzen dutenak edo ez dutenak enkajatzen, gaztetxean topa dezakete leku bat, haien edo nolako ekintzak aurrera emateko, biltzeko, antolatzeko, Araba Herriosan dauden elkartek, egoitza gabeko elkartek hemen parte hartu izateko eta haien gauzak aurrera eman izateko. Gainera, Araba Herriosan herri nahiko sakabatuta izan da, gaztetxe batek eman diezaioke lotura eskualde guztiko gazten harremanak saretzeko, sendotzeko, eta hortaz gain, uste dugu Araba Herriosan espazio feminista, antirrazista, antihomofobo eta antifasista bat behar genuela, eta utxune hori igerrita jaio zen subzer. Hiru hilabete dara matzagu hemen, aste honetan izan ditugu bi egun auzo lanak egiteko. Lehenengo egunean 17an izan zela, ba, arazo desente izan genituen goizean, ze ba, ertzainaren presentzia nabaritua izan zen. Gainera, Eskuernagako udalak lehenengo egunetik gure kontra egin du. Ba, notizia sare sozialetik zabaldu zenean ja Eskuernagako udalak Guardia Zibilari deitu zion. Orduan lehenengo egunean arazo desente izan genituen. Herriko bi, bueno, upategi ondoko bi langile identifikatu zituzten. Gero arratzaldean pizka bat lasaiago egon ginen, baita ere jende gehiago etorri zen eta ba, auzolana aurrera eraman zen. Egin genituen hainbat lan eta gaur 19 dela ba, aurkezpena eta jaialdi moduko ekitaldi bat prestatu dugu, non hemen izan beharrean Samaniego izango da.